Gauza asko esan daitezke txakurrik bezak liburuari buruz. Lehenik eta esango dut, eta gauza importante da liburu bat ez da liburu jostargarria dela. Erreferentziaz eta keinu literarioez gainezka datorrela. Zibermunduaren kontraesan eta abantailetan modu ikaragarri burutsuan igeri egiten duela. Trampa ederrez jositako liburu edo ipuin bilduma da, eta gozamena da trampa horietan erortzea. Baina batez ere gozamena da trampak non jarri dituen gogoratu eta trampa horietan erori gabe abiapuntura itzultzeko gaitasuna duen narratzaile eskapista eta trebea. Trebe horren esku sentitzea zeure buru. Elkarren handik oso ezberdina diren 9 ipuin jasotzen ditu bildumak eta badira narrazio klasikoak, adibidez liburuari izenburua ematen diona. Narrazio klasikoena, txakurri ingelesak, esan dute Ian McEwanek sinatuko luken arazorik gara ipuin hau, ipuin Britisha, iruditu zait, kontatzeko modua batik, dotorea beraz. Badira beste ipuin batzuk glosa modura emandakoak, egitura esperimentalagoa daukatena, badira mamu teknologikoek mundu virtualetik narratutakoak. Badira biografiak eta kontrabiografiak eta egiazko bizitzak eta bizitza asmatuak. Eta badira Rusiar panpina ikusezinak gixara ematen zaizkigunak oso ongi dosifikatu. Baina esan badut ipuinak elkarrengatik oso ezberdinak direla, badago batasun ikaragarri bat. Oso zaila dena, batasun ikaragarri bat lortzea oso diferentea diren ipuinekin, ezta? Badago gai zentral bat, eta esan nuke, ausartu gontzak esatera gai zentral horren inguruko variazioak. Zein da gai zentral hori ikusezintasuna, suplantazioa, desagerketa, iesa, desafio. Desagertzen dira erretratuak, desagertzen da eta jartzen dira erretratuetako pertsonak,